Izena da Leire Arana, eta naz Arizmendi ikastolako almenguneko irakaslea gaur egun. Fisika ikasi nagoenez, zientzietako gaixak lantzen jardun dut 10 urtetan, eta gero 3 umeak ditut eta beste 7 urte ditut nire umeak zaintzen etxean. Eta gaur egun berriz lanera bueltaunaz. Jardun dut etapa diferentetan, DBH-en eta batxilergoan, eta normalean hori matematikakin, fizikakin, naturzientziekin eta lotutako gaixak landu ditut. Matematika manipulatiboa zer dan esan baino lehen hau, beti guztetajak komentetia nik ze ikusi duten ikasleengan 10 urtetan, eta ikusi ditut ikasle gutxi batzuk matematika gustokoa daukienak eta ondo manejatzen dienak, eta gero ikusi dut, ez dut esango gehiengo bat, baina masa importante bat matematikari beldurra, dotzanak, gorrotua, eta frustrazioz betetako mundu bat moduan ikusten dagoena. Beti jakin nahi izan dut nun sortzen dan hori, eta hori pixkat ikertzen hasitza eta aztertzen hasitza konturatzen naz, ez dela momentu konkretu bateko kontua, baizik eta matematika uniai hurbiltzeko erabiltzen duen metodua dauela arazoa, txiki-txikitatik gainera. Izan lehike aurrezkuntzan edo lehen hezkuntzako lehen urteetan, matematikako kontzeptuak unia izela hurbildu eta noiz hurbildu oso importantea da. Horrek markauko daulako seguramente hurrengo 10 urtetarako bidea. Eta zela umiek, danok, en realidad danok, baina zela umiek bereziki ukituz eta beste zentzumenetatik jasotzen dabien informazioa zuzenen, deskubridu dut dagoela matematikan hildo bat hortik jotzen dagoena, zentzumenak aktibatzetik eta gorputz guztia aktibatzetik. Mugimendua, ukituz, usainduz, eskuetan hartuz, hola hurbildu nahi dotzau matematika umiei, eta jolastuz, eta bide ezberdinak aurrian jarriz bakoitzak dagokizun tokitik hobeto jaso deixen kontzeptuak. 3 hildo horreik edo 3 oinarri horreik markatzen dauen matematika manipulatiboan filosofia. Geometria papelian, hiruki bat papelian edo pentagono bat papelian ikustia, baina askoz hobeto da kalian ikustia, aztertzia eta gero eskuekin eraikitzia. Bai bustinakin, bai plastilinakin, bai papelekin moztuta, irudi geometriko baten propietateak askoz hobeto ulertuko ditugu eraikitzeko beharra badauko. Eta gauza bera beste hainbat kontzeptukin, batuketa baten kontzeptu askoz hobeto ulertuko, 2 multzo ezberdin elkartu eta kontu egin behar baditugu. Eta batuketetako jebadak askoz hobeto ulertuko ditugu, 2 multzo horrik elkartu eta 10 pakete bat eraiki behar badugu eskuekin. Horrek bi adibide oinarrizkoak. Ni nabil matematikan hildotik, baina egisa da honen kontura hezkuntzan inguruko hausnarketa pertsonal baten harrapatzen hauzuela hon. Hezkuntzan ezaugarri tradizionalei buelta handi bat eman mordotzeu. Gaur egun danok gogoratuko ditugu gure txikitako gelak, maizetan jarrita irakaslei begira irakaslea entzuten, hortatik be larrei dau gaur egun. Eta hori gaur egun benetan sinisten dut goitxi bera aldatuko gola hurrengo urtietan. Eta nik uste dut matematikan hurbilketa horrei ekarpen bat itxotzela idea horrei. Kontzeptuak eta ezagutzak eta umiai zela hurbildu askoz be gehiago pentsau biko goke eta batez be aldatu biko goke gu txikitan jaso gauena eta askotan klasian etxen duguna. Beste gauza askotan moduan zintzuk izaten dira gure motorrak, gure txikixak, nire umiei lagundu beharrak eta nire umien zenbait zailtasunek erain jaue hau dan hau deskurridu beharra. Hain zuzen be, ikusi dotelako etxian, zer dan ume batek beldurra hartzia matematikei, ez dagoelako ulertzen, ez ditulako kontzeptuak eta kontzeptu abstraktuak ulertzen, hori da ez, isa gudanon motorra.